Orain aurkeztuko dizuedanak ere nahiko atela dauka. Gazte testa. Hau da gazte testa. Ze normalean mitzat euskal gazteak ganberro fama daukate edo daukagu. Eta gu ere horren aurrean ganberro izango gara. Eta horregatik aurkeztuko dizuet gazte testa. Eta zer den gazte testa hau? Invento oso simplea. Nik galderak bota eta zuek erantzun. Banan-bana. Kasu honetan gainera gaur ez dira galderak izango. Abestiak izango dira. Musika kontuetan, erromeria bai, eta bestela Iker jarrita gaude edo. Belarri txarra dekote, horretako. Gaur komeni zaigu, bai belarria eta bai ahotsa, dena nahiko finibiltzea, ze gazte testarekin galderak erantzun, abestia jarraitu eta seguro gaur busti egin beharko duzuela. Prest algaude? Bai. Tirapu, gazte testaren sintonia. Eta esandakoa, hasiko naiz, zuen izena esandakoan zutitu, nik hasitako kanta jarraitu. Invento oso reixa. Janire? Bai? Esango banizu, xalala, riki-riki, xalala, riki-ri. Dutxan da erdaraka, urrotzarekin. Balio du, ondo. Olatz? Kentzazpi? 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 Edo, bai, kentzazpi. Ez? Esango banizu, eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Vale. Eta zu itxu zaude bere argia ikusteko. Janire, ez du balio esatea? Irrifarre, ero binez, eragin dirazun egarra. Zuek ikusi, baina hemen elkarri laguntzen baldin badio zue, akaso zuen kontra ere izan liteke. Beste bat, Leire. Aekako irakaslea izan da, hau ez badakizu, Gozategi. Nori nork. Balintza subjuntibo, joder, balintza subjuntibo, joder, balintza badakigu. Bale, badakizu, eta eskerrak. Irentzu, zutik. Kasiano? Oso exotikoa da, Kasiano. Paso gara. Itxasontzi baten. Euskal Herritik kanpora naramate eta ez dakit nora. Ya está. Enara, zure txanda. Zuri tokatu zaizu txirri-mirri eta txiribiton. Zapi zuria aurrera, zapi zuria atzera. Ez dakit, ba? Bost, lau, iru, bi bat, enara, eskerrik asko. Zu jarri zutik, enara, zuk jarraitu zutik bada ez bada. Horra airean utziko zaitugu. Altxa. Oier. Jo, gure dantzaria. Naia danz ezaguna egiten zaizu? Ez. Eta esango banizu, ni naiz zure naia, baina zeinote naiz. Segi hor zuk zutik, tarareatzen. Na. Bale. Alain, zu ere gora. Oier, zutik, Zea maiz. Lazandu nazazu orain, urdinen artean. Beste bat nanananaka. Eskerrik asko, Alain. Zure hortxe kieto. Ikerrentzat, erromeria, ekarri dugu. Alaitz eta Maider. Baina xuabe horietako bat. Amets bat, izanon, guztizko amets bat. Estizko. Jarrituko zutenik edo? Txibatu didate, ontzat emango dizugula. Balio du. Ez da estizko da, ez da guztizko, baina tira. Eserita. Aitor, berri txarrak. A ber. Ea zuretzat berri onak diren. Oiu egin nahi dut. Berri txarra kanta Rainsa gainztekin daki, bestela gutxi. Orduan listo.
Quieto. Trampa. Nahikoa. Txurru! Joder. Musuka zintudan, begiak itxita, zesatek. Berri esan. Musuka zintudan, begiak itxita. Ez dakit. Ondo zauden lekuan, ondo zaude. Mantendu hor, argoitz! Hosti. Joe. Klasiko bat. Klasikoetan klasiko nahi igual, eganena. Behin batian, Loiolan ermeria zan, antxen ikusi nuen eskatxa bat plaza. Autentiko, eseri. Zein falta zait? Naomi. Bukatzeko zurekin, Naomi. Gatibu? Depende. Taprakak ezin kendu, ezin izango dut inoiz aztu. Ezin lotueko narie, sofaren gainien etzunde. Balio du. Txalo bero bat, eseri. Bat, bi, hiru. Hemen beste bi. 5 lagun zutik zuen abestiak asmatu ez dituzuelako. Eta esan dizuet gaur busti egin beharko zenutela. Beraz, mesedez, dutxa barrura. Ze sorpresa gauzgagun saio hontan, Eta ze lasai zaudeten orain, eserita zaudetenak. Jo. Ya lo creo. Ya nik ez, bueno. Ikusten duzu ezer den hau, ezta? Ondo indak, hasi. Hau da dutxa bat. Dutxa bat. Eta esan dizuet, asmatzen ez zenutenak, gaur busti egin beharko zenutela. Orduan, dutxa honek 3 kate dauzka. Banan-bana sartuko zarete, kolore bat aukeratu, eta tira egin beharko diozue. Bustiko zarete edo ez dakigu. Eta norekin edo nondik hasiko gara, kasu honetan, zuek 2 zaudete eta zuek 3, 3 kotearekin. Eta zein ordenetan jetxiko dira, ja nire, ez begiratu horrela, Zu zara jatorrena, zu daramazu txapela, redauzka, alde honak eta alde txarrak. Ba, alde txar bat da hau. Lenda bizikoaren izena. Behar dut. Nor nahi da lehenengoa? Venga, ba, Alain lehenengoa. Alain lenda bizikoa. Sartu. Pistina hontan. Aurrera xeago, Jarri. Justo azpian. Aurrera xeago. Lasai, badaukazu margena oraindik, 3 kolore. Alain, zuk ez dira oraindik, Kolore bat aukeratu beharra daukazu. Gorria. Beti da txarra, ba, supongo aldatu edin zuela. Gorria Espero. beti da txarra eta guk akaso gu ere txarra garenez, ezta, aldatu egingo genuen. 3 kolore daude eta ura bakarrak dauka. Ni pentsateo tirurek dako hiela, Hori esaten dizunik ez ez. Batek dauka eta horregatik aukeratu behar duzu ondo. Gorria. Orduan orain negozioa da. Heldu gorriari eta tira ganoraz bera. Eta ea zer gertatzen da. Animo! Txalo bero bat! Hemen gero, eta begira oraindik ere, Alain, zer zeneukan, oraindik ere zer zeneukan. Tirako dugu bada ez bada, zuek ikusten zuen Aitorren ara, Oier eta Txurru. Begiratu, Bermeotarrei. Hemendik ez da ezer jaisten. Hemendik ere ez da ezer jaisten. Alainek lehendabizikoan asmatu egin du. Egon hor, Alain, momentu bat. Ze honek merezi du elkarrizketa ganorazko bat. Eman buelta. Nik ez dakidana da ja
urau, hotza edo beroa edo zertzegoen. Hotza gainera. Hotza. Hostia. Eta honek erakutsi dizu, edo erakutsi behartzizu mentzat gauza bat. Zuk esan duzu. Que no hay que ir de listo. Ez hori baino gehiago esan duzu. Gorria izaten da txarra, baina zuek ere txarrak zareten ez seguro aldatu egin duzula. Gorria da txarra beti. Ikusi nahi duzu nola da guztizaren? Ba, begiratu. A ber, sorprendilla. Txalo bero bat! Bueno, rebeste txalo bero bat emango diogu Alaini. Eta atera eta zure lekuan alduzu modua mentzat eseri. Barkatu. Kusidade bat ez egiteko, bada ez bada atzetik jontzaitez korrika, eta ean toallare emate edo bainu jantzire emate edo zerbait ematen dizuten. Eskerrik asko Alain, orain txera arte. Orain zutik zaudeten beste lauak, hartu arnasa eta eseri. Jazta, hau pasada. Alainek lehendabizikoan asmatu duelako, eta beraz ur gehiagorik ja gelditzen etzelako.